Inork ez du nahi lana gogor egin ostean miseriazko soldata bat jaso eta bizi proiektuak garatzeko estu ibili. Guk ez dugu nahi Euskal Herrian inork bizitza duinerako nahikoa diru-sarrera ez izatea. Horregatik da garrantzitsua, besteak beste, gutxieneko soldata hemen erabakitzea. 1.500 euroko gutxieneko soldata ezartzea. Eta lortu arte, borrokan jarraituko dugu. Pobrezia eta prekarietatea zabaltzen ari dira. Eta horrek eragin zuzena du langileen osasunean, harreman sozial eta laboraletan, eta bizi proiektu duinak garatzeko aukeretan. Gure herrian asko gara errealitate honi aurre egiten diogun kolektibo, mugimendu eta pertsona. Soldata propioa hemen erabakitzeko aldarria zabaltzen ari garena. Pertsona guztiei diru-sarrera duinak bermatzea, desberdintasun sozialei aurre egiteko eta aberastasuna banatzeko nahitaezko osagaia da. Justizia sozial kontua da. Lantokietan, kalean, etxean eta edonon jarrai dezagun borrokan. Gutxieneko soldata propio eta bizitza duinen alde. Gora langilea borroka! Gora!